Horeretan gaude gaur. Pertsonen eskubideak eta LGTBI-ko mugimenduaren borroka aldarrikatzen ditugun egunean. Gaur, egun eta leku berezi honetan, Mikel Martin eta Francis Entzat oroitzapen berezia izan nahi dugu. Mikel borrokaren erreferentea eta Francis LGTBI komunitatearekiko gorrotoaren biktima eta jasandako sufrimendo eta indarkeriaren egiaztapena. Kolektibo horrek gaur egun ere pairatzen den indarkeria eta sufrimendua. Erasoei buruz egunero jasotzen ditugun albisteak eta ikusten dugu besterik ez dago. Ez dugu atzera pausorik onartuko, eta hau ez da soilik lelo bat. Euskal Herria Bilduren ekintza eta jarrera politiko argia da. Hala da, horren alde nekaezin lan egiteko dugulako kaletan eta bertan gauden erakundetan. Gobernatzen dugun udaletan, parlamentuetan eta Madrilgo Kongresuan eta Senatuan egiten dugu. Gaur hemen berresten dugu norabide horretan lan egiteko gure konpromisoa. Eskuindarrek aldarrikatzen duten gorrotoaren eta eskubidetan atzera egitearen aurkako konpromisoa da gurea. Borrokatu eta borrokatuko dugun gorrotoa eta atzera pausoen horren kontra. Ez izan zalantzarik, Euskal Herria Bildu pertsona guztien eskubide eta askatasunaren bermatzailea da eta izango da. Politika publiko integralak eta sendoak eraikitzeko konpromisoa hartzen dugu euskal jendartearekin. Ikuspegi feministan eta LGTBI-n oinarritutako zerbitzuak garatzeko eta babes kolektibo mekanismoak ezartzeko bideak irekitzeko. Aldi berean, elkarrekin erabakitzeko bideak ezartzeko lan egingo dugu. LGTBIQ+ mugimenduaren eta erakundeen arteko lankidetza sendotzeko helburuarekin. Izan ere, gorrotoaren aurrean, bakoitzak bere esparrutik eraikitzen jarraituko dugu. Lege gehiago, baliabide gehiago eta espazio gehiago. Ez dugu ahaztuko, lanean jarraituko dugu LGTBI+ mugimenduak gure herrian izan duen papera eta historia aitortzeko. Izan ere, horren esker, pertsona guztien eskubideen alde borrokatzen jarraitu duten pertsona guztien esker, aurrera egin ahal izan dugu gaur egun arte. Horregatik, ekainaren 28aren inguruan antolatu diren ekimen eta mobilizazioaren parte hartzeko deia egiten dugu. Argi eta garbi esateko gorrotoak, homofobiak, lesbofobiak, transfobiak edo genero eta orientazio sexualagetiko edozein diskriminazio motak ez dutela lekurik Euskal Herrian. LGTBI kolektiboaren eskubide eta askatasunaren errespetu aldarrikatzeko eta indarrak batzeko, atzera ez egiteko eta batez ere aurrera egiteko. Elkarrekin gehiago gara.